Nafarroak koronavirusaren 126 kasu positibo berri zenbatu ditu asterenean. Irailaren 5etik datu hoberenak dire hauek, hala ere ospitaletako presioa gorenean mantentzen da. Nafarroak abenduaren 18 arte luzatu du perimetroaren itxiera, gaueko mugikortasunaren murrizketa eta bileren muga. Gobernuak ostalaritzako establezimenduetako terraza berriz irekitzea aztertuko du azaroaren 26tik aintzinera pandemiaren bilakaeraren arabera. Nafarroko gobernuak 20 milioi eurora handitu du ostalaritzarako laguntzen zuzkidura ekonomikoa. Pandemiak gehien jo duen sektoretako bati laguntzeko konpromiso agertu du foru exekutiboak eta herrialde osoko zenbatekorik handieneko laguntzak dira. Manuel de Falla eta Urrobi errekaren kalen inguruko esku hartzea oinezkoendako espazio irabazteko eginen dira eta urtarrila bukaerarako amaituko dira. Santos konsellaria Sahararen Nafarroko ordezkaritzako buruarekin bildu da. Saharako gatazkari buruzko azken datua biltzeko eta komunitate honek Nafarroan dituen kezka jasotzeko balio izan du topaketak. Nafarroko gobernua Pirinioetako gazteentzako alokairurako lehen etxe bizitzak eraikitzen hasi da Garraldan. Nasubinsak kudeatutako Navarra Social Housing energia efizientzia altuko babes ofizialeko 4 etxe bizitzak eraikitzeko bat kakotx 8 milioi euro inbertituko dira. Nafarroko gobernuak memoriaren lekuak seinalaztatzen eta zabaltzen jarraituko du informazio tonten eta bide seinalaztapen berriekin. 7 proiektu eredugarri hiri eta landa eremuetan eginiko birgaikuntza honenaren sarirako hautagai. Remirez lehendakaria ordea eta Baztan Bidasoako enpresa batzordeko presidentea bildu dira larrialdiari aurre egiteko sistema eta osasun garraioaren zeregina aztertzeko. Aimar Romeo pandemian voluntario, adardunak talde iruindarra eta sexualitateari buruzko gozamenez programa saritu dituzte 2020ko gazteriaren sarietan. Sariek gazten parte hartzeari, autonomiari eta bizikalitateari laguntzen dioten ibilbidei eta lanei balio ematen diete. Asterenean 2.363 PCR eta antigenoen testak egin ziren Nafarroan eta ondorioz 136 kutsadura berri atzeman ditu osasun sailak. Positibotasun tasa 5,8 dago une honetan. Azken datu hau positiboki baloratu behar da. Barainain auzoan atzeman dira kasu gehien azken egunean. 11 kutsadura berrirekin eta bigarren egunean datu ezkorrak agertzen dira auzo honetan. Jarraian Txantrea, Arrosadia eta Arrotxapea 8 eta 7 kasurekin eta Zizur nagusia 6rekin. Aipatu ere guztira, 911 ikasle itzuli direla astelenean, Nafarroko sare publikoko eta itunpeko ikastetxetako eskoletara, konfinamentu aldia amaitu ondotik. Aldi berean 509 ikasle konfinatu dituzte asteburu honetan. Haur eta lehen hezkuntzako ikasleen 2,6 konfinatuta dago une honetan. Gainera, pandemiaren bilakaeraren arabera azaroaren 26tik aintzinera taberna eta jatetxetako terrazak irekitzeko baimena ematea aztertuko du. Lehen lehendakari orde eta lehendakaritzako konsellaria Javier Remirezek eta osasun konsellaria Santos Induranek iragarri dute COVID-aren pandemia ez edatzeko ezoiko neurriak luzatuko direla. Prebentzio neurrien jarraipena lehendakarien foru dekretuan jasotzen da. Alarme egoera aitortzen duenean eta osasuna konsellariaren foru agindu berriak aldiz, sektore ezberdinen aizia, kultura, merkataritza, ostalaritza eta bar, jarduera publikoa arautzen ditu osasunaren ikuspegitik azaroaren 25 arte egun hori barne. Era berean asteazkenetik azaroaren 18tik aurrera indargabetu egingo da Ribaforada eta Murtxante udalerrien itxitura perimetrala. Jarduera publiko ezberdinei dagokionean berrikuntza nagusi dira foru exekutiboak iragarri du tabernetako, jatetxetako eta ostalaritzako beste establezimendu batzuetako terrazak berriz irekitzeko aukera aztertzen ari dela eta hori azaroaren 26tik aurrera pandemiak zer nolako bilakaera duen ikusita. Modu berean foru aginduan zenbait aldaketa egiten dira ostalaritza eta jatetxe arloan aurreko astetan ezarritako mugi dagokiona. Hala nola establezimenduak irekitzeko salbuespeneko baimena, ohiko bezeroak garraio sektoreko langileak, bidaietakoak edo merkantzietakoak badira,
eta zerbitzu estazioetan edo errepide estazioetan kokatuta baldin badaude. Kirol instalazioei dagokionean aldagelak, dutxak, iturriak, saunak, bainu turkiarrak edo antzekoak ezin dira erabili. Soilik aldagelak eta dutxak erabili ahal izango dira izaera profesionaleko lehiaketa ofizialetan eta nazioko eta nazioarteko lehiaketa ez profesionaletan. Espazio itxietan egiten diren kirol jarduera fisikoetan gehienez 6 personak hartu ahal izango dute parte, dena den taldean 15 persona baimenduko dira, instalazioak parte hartzaile bakoitzeko 8 metro karratu baditu, mugikortasun baxuko jardueretako eta 20 metro karratu mugikortasun alduko jardueretako, eta altueran 4 metro eta aireztapen naturala ere bai. Maskara derrigorrez erabili beharko da intentsitate apaleko jardueretan. Saltokiak, kultur edo eisialdiko jarduerak edota kirol instalazioak bederatzitan itxiko dira, orain arte bezala. Kirol profesionalaren eta uretako kirol kolektiboen kasuan izan ezik, entrenamentuak gehiago luzatu ahal izango dituzte eta. Nafarroko gobernuak ostalaritza sektoreko ordezkariei iragarri dienez 100% igoera izango da sektorerako laguntza ekonomikoetara bideratutako aurrekontu zuzkiduran. Izan ere, hasiera batean mahai gainean jarritako 10 milioietatik 20 milioi eurora igaroka da laguntza hori. Foru exekutiboak neurri horren berri eman dio ostalaritzako sektoreari atzo eguerdian egin zuten bileran. Bertan, sektoreak egungo osasun krisiaren esparruan duen egoeran naiz Nafarroko gobernuak aurreikusitako laguntza lerro berriak jorratu dituzte. Horrez gain, osasun departamentuak jakinarazi du azaroaren 26tik aurrera, ostalaritza establezimenduetako terrazen irekiera malgutzeko asmoa duela beti ere pandemiaren bilaka erakusten badu. Iragarritako laguntza ekonomikoei dagokionean, adostutako lerro berria ostatu zerbitzuetarako, janari eta edari zerbitzuetarako, bidaia agentzientzat eta jarduera turistikoetarako, gaueko aisialdirako eta edarien banatzailentzat izango da. Ebaluazioa banaka egingo da eta oinarri arautzailetan ezarritako baldintzak betetzen dituztenek 25.000 eurora bitarteko laguntzak eskuratu ahal izango dituzte gehienez. Laguntza horiek jaso ahal izango dituzte fakturazioan gutxienez 20% murrizketa izan dutela egiaztatzen dutenek. 2020ko lehen hiruhilekoen eta 2019koen arteko konparazioan, bezaren aitorpenetan. Nafarroko gobernuak halaber konpromiso hartu du tratamentu espezifikoa eskaintzeko zenbatespen objektiboaren sistemaren bidez zergak ordaintzen dituztenei. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko kontseilaria den Manu Ayerdik honela azpimarratu du. Garrantzitsua da laguntza hoien zenbateko ekonomikoa eta gobernuak sektorearekiko duen konpromisoa erakusten du. Bestalde, ekonomia eta ogasuneko kontseilaria Elma Saizek esan du, ostalaritza sektorerentzat alemaniar erako laguntzak direla eta banaka ebaluatzeko moduan diseinatu direnez, oinarri arautzailetan ezarritakoa betetzen duten guztiek lortuko dituztela. Ostalaritzako eragileekin egon gara eta hor gobernuren jarrera mahai gainean jarri dugu, ez? Egin dugu hausnarketa sakon bat eta ikusi dugu eta ulertu dugu nola sektore hau benetan kalte handiari da izaten eta horregatik gure apostua izan da gaur aurretik 10 milioi horiek bikoiztu egin dugu, 20 milioiraino hiloko dugu laguntza, gero baita ere finkatu dugu diru gehiena badula jaso enpresa bat, eta hor jarri dugu tope bat 25.000 eurotan, eta gero baita ere importantea da esatea laguntza emango dala pixkat bat konparatzen gastu fijoak fakturazioarekin, ez? Hor ratio bat kalkulatu dugu, eta importanteena da esatea konparatzen 2020 eta 2019 ez baldin badute akreditatzen IVAren aldetik 20%aren jetxiera bat laguntzatik kanpo geldituko dira. Zergatik? Benetan laguntza bideratu bajuteko hoiek sufritu duten hoiei, ez? Hori ni uste diala datu importanteak. Hortik aurrera gero, evaluazioan individualizada dela, eta bar, beste detailera. Ni uste 20 milioi horiek, hori nahi dute azpimarratu, Elma Saiz baita esaten zuen bezala, hori, gobernuaren bisio eta postua eta jarraipena sektoren honen onduan gaudela, ez hasieratik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.
Iruñeko udala Manuel de Falla eta Urrobi errekaren kalen esku hartze taktikoaren lehenengo fasea egiten ari da eta hilabete bukaeran bigarren faseari ekinen dio sortutako espazio berriak Zaragozako etorbidea eta Blas de la Sernarekin lotzeko. Koronavirusaren krisiak mugikortasun jasangarriaren aldeko apustu handiagoa sustatu du eta horren ondorioz, Milagrosako berrurbanizatze horren kasua asmo handiko proiektuan dagoeneko bilduta zeuden jarduketak aurreratu dira. Hala nola, oinezkoendako espazio berriak eta trafikoaren berrantolaketa. Aurreikusten da 2 fasetako lanak urtarril bukaerarako amaituko direla 200.000 euro inguruko inbertsioa egin ondoren. Honako lan hauek egin behar dira. Espazioaren berrantolaketa, lurrean margoturiko tramaren bidez, hiri eta lore zaintza altzarien instalazioa eta oinezkoendako pasabide berrietan seinaleak paratzea. Oinezkoendako igarobide eta egonleku eremuak sortuko dira, ibilgailuen zirkulazioa mugatuko da, soilik garajetara sartzeko. Zirkulazio zirkuituak ezarriko dira eta aparkaleku plazak kenduko dira. 3. sektoreko bizilagunendako bakarrik prestatutako aparkatze eremu berdearekin konbentzatuko direnak. Esku hartzea beraz amaitzear dauden Juaristi Doktorea eta Andre Mari Laguntzako kaletan egindakoen eskema bera jarraitzen du. Fermin Alonso proiektu estrategikoetako mugikortasuneko eta jasangarritasuneko zinegotzi ordezkariak eremu honetan egiten ari diren lanak azaldu ditu eta esan du udalak eremu publikoak azkarrago berreskuratu nahi dituela gaur egungo pandemia egoeran. Edonola ere jarduketa horiek jada idatzita dagoen berrurbanizatzearen behin betiko proiektuak biltzen duen eta fasetan ere egina dagoen planaren aurrerapena da. Gutxi gora bera 3,5 milioi euroko aurrekontua dauka eta eremu osoari eraginen dio. Eduardo Santos, Nafarroko Gobernuko Migrazio Politiketako eta Justiziako Konsellaria Levi Breika Abderraman Saharako ordezkaritzako buruarekin elkartu da astelenean. Fronte Polisarioak Marokorekin zuen suetena hautsitzat eman eta ordu gutxira izan da bilera. Azken egunetan izandako tensio gorakadaren ostean, izan ere Marokoko estatuak militarrak eraman ditu Saharako mugara. Saharako gatazkari buruzko azken datua biltzeko eta komunitate honek Nafarroan dituen kezka jasotzeko balio izan du topaketa honek. Nafarroko Gobernuaren lurralde antolamentuko etxebizitzako paisaiako eta proiektu estrategikoetako departamentuak Garraldan babes ofizialeko etxebizitzak eraikitzeko lanak hasi ditu. Etxebizitzak gaztei esleituko zaizkie alokairuan. Etxe horiek eraikitzeko bat 8 milioi euro bideratuko dira. Etxeak 35 urtez azpiko gazten artean banatuko dira. Nasobintza sozietate publikoak kudeatzen duen babes ofizialeko etxe bizitzen eskatzaileen errolda bakarrean daudenen artean. Navarra Social Housing Foru Planeko sustapen honi jarraipena emango zaio beste 8 babes ofizialeko etxe bizitzak beran eraikiz. Gainera Iruñerritik kanpo beste batzuk ere eraikiko dira hala nola 27 Tuteran eta 18 Lizarran. Hoiek guztiak lanak esleitzeko lizitazio prozesuan daude, Iruña eta Iruñerrian jada eraikitzen ari diren, etxe bizitzekin 524 bideratuko dira gizarte alokairura. Garraldako lanak udalak utzitako udal lurrei esker gauzatu da, planeko beste sustapenak ez bezala zeinak foru lurretan eraiki diren. Nafarroko Gobernuaren eta udalen elkarlanerako formula horrek alokairurako etxe bizitza politika etxe bizitzaren beharrari aurre egiteko tresna garrantzitsua bilakatu da, eta horrekin foru komunitateko bereziki Pirinioetako biztanleen galerari aurre egin nahi zaio. Garraldako proiektua Rodrigo Núñez, Nazaret Gutierrez eta Juan Carrascosak idatzi dute. 2 eraikin berdin eraikiko dira, 2 isuriko estalkiarekin, 2 eraikinek 3 logelako etxe bat izango dute, lehen solairuan eta beste bat 2 gelakoa bigarren solairuan edo teilatupean. Lanak Nasubintzak Maldadia SL-ri esleitu dizkio 1.181.066 eurotan eta 14 hilabetetan gauzatuko dira. Proiektua idazterakoan 2 helburu lehenetsi dira, hala nola eraikinak Garraldan bereziki zaindutako inguru paisajistiko eta urbanoarekin zuzen integratzea, zein Nafarroko baserriaren ohiko ezaugarri morfologikoak mantentzea, bailaran ohikoa den moduan teilatuan egurrezko teilak ezarriz, memoria arkitektonikoak zehazten duen moduan. Etxe horiek
Passive House estandarran arabera eraikiko dira eta konsumo lan nuluko eraikinen baldintza betez. Baldintza hori derrigorrezkoa da 2020tik aintzinera Europako zuzentarauak ezartzen duen bezala. Nafarroko Memoriaren Institutuak Nafarroko memoria historikoaren lekuak ezagutzen laguntzeko lanarekin jarraitzen du. Beldurrezko eremuak bakearen eta bizikidetzaren balioak oroitzeko eta transmititzeko gune bihurtzeko helburuarekin. Azken asteetan informazio totemak jarri dira Etxauriko Memoriaren parkean. 3 gurutzen gaineko hobiaren memorialean Iberon eta Eloko Tejerian. Seinale horiek Sartagudako oroimenaren parkean igaritik bidanko zeradoan errepidean Azkoienen errepresaliatutako emakumeen omenezko eskulturan eta Erreniagako mendilerroko hobien memorialean jarritakoak osatzen dituzte. Halaber, toki hoien inguruan bide seinalea jarri dira Etxauri, Ibero eta Olabe errepidetan eta Eloko Tellerian, eta aldatu egin dira Sartagudako oroimenaren parkean eta Barkamenaren hobien memorialean lehendik daudenak irizpide grafikoak bateratzeko. Laister informazio totenak jarriko dira Legarreako Leizean Gaztelun, Argaitzeko Arrobian Beran, Olabeko hobian, Balkarderako hobian, Optorpiloko Leizean eta Gerre 225ean. Nafarroko gobernuak ezagutzera eman ditu Bizi Berri sariaren 2. edizio irabazteko hautagai diren hiri eta landa eremuetako 7 birgaitze proiektu eredugarriak. Azken 2 urteetan izapidetu diren birgaitze babestuko 2173 espedienteak baloratu ondoren izan dira hautatuak egitasmoiek. 2. lehendakariorde eta lurralde antolamenduko Etxebizitza Paisai eta Proiektu Estrategietako kontseilaria Jose Maria Ierdik, Etxebizitza zuzendari nagusia Eneko Larrartek eta Etxebizitzak eta eraikina birgaitzeko bulegoaren ordezkaria Tomas Urmenetak finalistak aurkeztu dituzte. Zahar berritu zure etxebizitza sortu zure mundua kanpainaren berri emateko prentsaurrekoan. Hauek dira saria irabaz dezaketen 7 lanak. Ukulu bat landa etxea bihurtzea Abaurre gainan, Arrizko etxe zarra zahar berritzea Etxalarren. Erabiltzen ez den zalditegi bat birgaitzea Bidaurretan. Landaremuko etxe bizitza izateko aukera eta guzti. 1800 etxe bizitza bat berreraikitzea Olexoan, Iruñako Txantrea auzoan eta Leitzako herrian etxe bizitza bloketan eginiko birgaitze bana inguratzaile termiko erabiliz eta 1800 eraikin bat osorik birgaitzea Tuteran. 7 proiektu horiek Bizi Berri birgaitze babestutakoak diren aldetik, Nafarroko gobernoren hainbat mailatako diru laguntza jaso zituzten. Txantrea eta Leitzako etxe bizitza kolektiboko 2 proiektuen artean 900.000 euro jaso zituzten eta beste 5 proiektuetako bakoitza berriz 25.000 euro inguru. Bizi Berri Navarra rehabilita ekimenaren xedea da bereixiak izateagatik nabarmentzen diren birgaitze babestuei sari ematea. Azken 2 urteetan, diru publikoz lagundurik Foru Erkidegoan gauzatu direnen artetik. Era berean etxe bizitza parkea hobetzea ahalbidetzen duten, eta era horretan, herri eta hirien ehundura errekuperatzen laguntzen duten sustatzaile, arkitekto eta teknikarien lana, eta ahalegina aitortu eta ikusarazi nahi dira. Sariketaren lehen edizioan 2018an Beatriz Anaut Fuertesek eraman zuen saria etxe bizitza berria sortzeagatik 1900ko biltegi eskorta zahar batean Garden. Saria irabazteko hautagai izanen direnen aukeraketa Foru Erkidegoko eskualde guztietan dauden etxe bizitzak eta eraikinak birgaitzeko 9 bulegoetako eta Nasubinsako delegazioetako profesionalek egin dute. Aldi berean laguntza teknikoa, proiektuen jarraipena eta diru laguntzen izapidetzea eskaintzen diete sustatzaileei. Hautagaitzak aurkezteaz batera rehabilitatu bibienda kreatu mundo zahar berritu zure etxebizitza sortu zure mundua publizitate kanpaina emanda ezagutzera. 7 proiektu horietako bakoitzaren muinean dauden historia personalak eta zahar berritzen azalpenak biltzen ditu kanpaina horrek. Kartelak audioak eta Tuterako Julio Mazarikok sorturiko eta Bidal Diaz Martin konpositorearen jatorrizko musika duen bideo artistiko izanen ditu, eta heldu diren egunetan, prentsan irratian eta sare sozialetan zabalduko da. Javier Remirez lehendakaritzako berdintasuneko funtzio publikok eta barneko lehendakariorde eta kontseilariak eta Oskar Perez
Baztan Bidasako enpresa batzordeko presidentea eta UGT Nafarroko osasun garraioko arduradunak bilera egin zuten astelehenean. Nafarroko Foru Komunitateko larrialdiari erantzuteko sistemaren barruan, komunitateko osasun garraioko sistemaren egoera aztertzeko. Bat datoz titulartasun publikoko osasun garraioko zerbitzu lehiakor, jasangarri eta kalitatezkoa lortzeko bidean aurrera egitean eta langileen lan baldintzak hobetzean. Koronavirusaren pandemiaren garaian voluntario izan zen gaztea Aimar Romeo persona gaztearen saria Iruñeko San Jorge auzoko Adardunak kolektiboa, partaidetza sozialaren saria eta gozamenez sexualitate eta gazteria programa entitatearen saria Nafarroko Gazteriaren Institutuak emandako 2008ko Gazteriaren saria jaso dute. Sari hauek gazten parte hartzeari, autonomiari eta bizi kalitateari laguntzen dioten ibilbidei eta lanei balioa ematen diete.